Beraz, trebatu elkartean badira bi dispositibo. Lehen dispositiboa da trebagunea, beraz, zalgizen hemen proposatu izanen dena. Trebagunearen helburua da instalatu nahi diren pertsonak entxiatzea horren proiektua instalatu haintzin. Beraz, urte bat eta hiru urte artean trebatzen aldira, trebaturen segipen batekin. Beraz, segipenan bada laborari referente baten segipena teknikoki, badira formakuntza kolektiboak antolatuak direnak, badira itzordu erregularak eta abar, eta helburua da proiektua aintzinaraztea. Eta gero berezitasuna da badela kuadro juridiko berezipat, beraz proiektuera mailak trebatzeko ez du bere enpresa sortu behar, baina trebaturen izenan hariko da, beraz bada babes juridiko bat, salmenta eta ekoizpenarentzat. Eta bigarren dispositiboa da formakuntza bat, beraz laborantza errikoia nari izan daitzen da, urte bateko formakuntza da, beraz hasten da urtahilean eta bukatzen da bendoan, eta helburua da proiektura mailak horren laborantzako proiektua zehaztea. Eta horrentzat bardituzte hautatu bi edo hiru etxalde Ipar Euskal Herrian, eta gero etxalde horretan formatuko dira urte batez, denbora nagusia etxaldeetan pasatuko dute, eta horrez gain badira ere formakuntza kolektibo batzuk antolatuak direnak, eta ere dute eman laguntzaile talde bat edo la plantan horren proiektua nola intzinatzen den ikusteko. Trebatuz interesatuak bazirezte, deitzen algituzue edo ahimanetan txartu gurekin.